Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan notazio zientifikoa zer den ikusiko dugu. Askotan, zientzia arloan, zenbaki oso handiak edo oso txikiak erabili behar ditugu. Adibidez, unibertsoaren adina 13.000 milioi urte da, eta hori idazteko amairu bat eta 9 behar ditugu. Beste muturrean, adibidez, hidrogeno atomoaren tamaina milimetrotan adierazteko 0,00000 bat idatzi behar dugu. Hainbat zifrekin lanean gaudenean oso erraza da zenbakiren bat txarto idaztea edota kalkuluak egiterakoan okertzea. Hau saihesteko notazio zientifikoa erabiltzen dugu. Eta zer da notazio zientifikoa? Halako zenbakiak idazteko era argiago bat, bai? Zelan egiten dugu? Lehenik eta behin, hautatzen dugu adierazgarria den lehenengo zifra, bai? Kasu honetan, bat izango litzateke. Eta honetan B, bai? Ondoren, koma idatziko genuke. Eta komaren ostean, 0 ez den beste zenbakirik egonez gero, zenbaki hori idatziko genuke, bai? Kasu honetan, 3, eta kasu honetan, bat honen atzean ez dagoen ezer, 0 bat idatzi dezakegu edo holan utzi, bai? Azkenik, berrekizuna 10 duen berretura bat idatziko dugu. Bai? Bider, berretura 10 duen, berrekizuna 10 duen berretura. Eta zer idatziko dugu berretzaile gisa? Kontatu behar dugu ea zenbat leku mugitu behar izan dugun koma zenbaki hau beste honetan bihurtzeko, bai? Orduan, lehenengo kasua, zenbat aldiz mugitu dugu koma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10, bai? Beraz, berretzailearen balioa 10 izango da. Koma, eskumaldetik ezkerrera mugitu dugunez, berretzailea positiboa izango da, bai? Bigarren kasu honetan, zenbat leku mugitu dugu koma? 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Beraz, berretzaileen balioa 7 izango da. Baina, mugimendua ezkerraldetik eskumarantz izan denez, berretzailea negatiboa izango da. Beste bi adibide egingo ditugu, apur bat gehiago praktikatzeko. Lehendabizi, adierazgarria den lehenengo zifra hartuko dugu. 3. Ondoren, koma idatzi eta beste zifra adierazgarria badau hori idatziko dugu, bai? Kasu honetan, 4. Bider, 10 berrekizuna duen berretura. Zer jarriko dugu berretzaile moduan? Lehen bezala, kontatuko dugu ea zenbat leku mugitu dugun koma. Beraz, 1, 2, 3, 4 eta 5. Berretzailearen balioa 5. Positiboa izango da, koma eskumaldetik ezkerrarantz mugitu dugulako, bai? Venga, azkenengo adibide bat. 0,00000 bat, lehenengo zifra adierazgarria, 3. Eta ondoren, 19 hau idatziko dugu, bai?
bidez berrekizuna 10 duen berretura. Zein izango da berretzailea? Kontatuko dugu ea zenbat leku mugitu dugun koma, bai? 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Mugimendua ezkerraldetik eskumarantz izan denez, berretzailea negatiboa izango da. Gaurkoz, hau izan da guztia. Gogoratu, bai web orrialdean, bai YouTubeen jarraitu jakindun.